Aste hau gauza hainbatengatik berezia izan da, baina bereziki ikusten duzu, Marisa Barnak wikilariak lan eskarga egiten duela, eta horri esker jakin ahal izan dugu, ez berak sare sozialetan jakinarazi duelako. Iruñe Astitzek urtebete gehiago egin duelako, garai digitalotan, naiz eta irudi duen argi urteak segunduro pasatzen zaizkigula. Iruñe Astitz, zorionak, xori honenak, pozik? Mi esker, bai, pilo bat, eta gainera Marisaren txioa kriston ilusioa eman zian. Ze, bueno, badu abantaia bat, Wikipedian horria izatea, eta horietako bat da Marisa Barrenak, zu jaio zinen egunean edo hiltzen zarenean, hori urrun egongo da, baina jartzen duela Twitterren, eta orduan polita da, eta niri ilusio izugarria egin zidan, eta horrela alaxe adierazi nuen ere Twitterren. Ondo dago, gu ere alaxe horren zai gaude, noiz hilko ote garen, Marisa Barrenak bere Wikipedia horretan sar gaitzan betiko, badakizue aro digital honetan ez garelako desagertuko, ilezkor onerako eta txarrerako. Eta ilezkortasun horri helduaz, ziur, hauteskunde kanpaina honetako bideo asko eta askok bizi osorako jarraituko dituela hautagai hainbat, Iruñen, ranking bat prest badaukagu, ezta? Bai, osea, nik uste nuen dena ikusita nuela eta genuela oro har, ikusten duzuen bezala gorriz nator, oso nafarra sentitzen naizelako gaur, eta ez etorkizuneko presidenta izango naizelako, baina hori beste egun baterako utziko dugu. Kontua da, arakatzen egon naizela, ze bideo egin dituzten bereziki Iruñeko udalerako hautagaitzek, ze Nafarroa izango da pixkat nahiko, sin más. Baina interesa saltxeoa non dago, Iruñeko udalean. Eta horretan, eztabaidarik ez dagoela, frogatutzat emango dizuegu, froga empirikoekin, zientzia baliatuta, YouTube kanala gaur egungo plataforma sozial nagusienetarikoa da, beraz, fidagarria, itxura guztien arabera, beti ere iturria zuzena baldin bada, eta kasu honetan iturria zuzena da, egilea bera baita YouTubeen hau publikatu duena. Geroa baitik, Koldo Martinezek, ez dakit, WhatsApp zenbaki honekin zer lortu nahi ote duen? Escríbeme un WhatsApp. Este es mi número. Irakurri nahi zaitut eta elkarri entzun eta pentsatzen duzunaz hitz egin. No tengas vergüenza, Nolatan, hau ez dugu deskubritu, osea, Twitterren lehenago, ze memetarako ematen du, osea, baina bide luzea egiteko, osea, eske jarrita, hautagai ezberdinen bideoak bata bestearen atzetikan, osea, hasita Sironen egin matxarekin jarraitzen dugu honekin, osea, nori ez zaio okurritu, ordu txikitan larun batean, Koldo Martinezi, mezu bat bidaltzea, pues zure krasha beste batekin liatu dela, pues ala, pues zure non zaude, ondo iritsi zara, emotikonoren bat. Iritsi naiz, etxera iritsi naiz. Etxera iritsi naiz, Koldo. Ederki, Iruñe, aizu baina, Koldo Martinezek esan dezakegu gogoko duela, sare sozialetan ezakite, sormenari bide ematea, edonork ez dilokelako helduko alako errealitate poliedrikoari piramidea hautatuta. Pamplona necesita muchos cambios, lo sé, los veo. Justu ez da, piramidearen aipamena egiten duen ataltxo hori, baina Iruñe, ezin dagigu piramide bat eskutan hartuta agertzen dela Koldo bera. Hori da, eta gainera ez hori bakarrik, gainera nik uste dut argi geratzen dela Koldo Martinezek Instagram eta TikTok kontsumitzen duela edo behintzat Peio Reparaz edo zetaken kontuaz egiten du Peio Reparaz bat. Horrela izendatu berri dut, bargatu bazpada ere Peio Reparaz eta zetaki, baina estilo bera ez, hasten dela hizkuntz batean, euskaraz eta pasatzen dela gaztelerara edo gazteleratik euskarara, eta ezakit aukera izango dugun ikusteko, baina bestela Bai, segidan ikusiko dugu. Vale, ikusiko dugu ze da fantasia bat. Eta bueno, ere, mezua. Kaixo, gaur bai, gaur
agerian utziko dizuet zer den Koldoren piramidea. Gustatzen zait Iruñek aipatzen duenean fantasia. Hau, fantasia, ze egia da ez dela garbi ulertzen zertaz ari zaizkizun hizketan, ezta? Akaso hau bada nolabaiteko estrategia bat, baina oso ez dakit, helburua zein izango ote du guzti honek? Batek daki, esaten dizute piramidea, Koldoren piramidea, izango da, joaten dela Egiptora edo nahi duela piramide bat jarri Iruñean, Gaztelu plaza, pues ez dakigu. Argituko te digu bideo horrekin. Gaztelu plaza aipatzen duzula Iruñe. Udaletxe plazan ere ikusi ditugu, hasiron ikusi dugu aste honetan, sare sozialetan, inoiz baina babes zabalagoarekin ageri da, bertan jendetzak inguratuta eta jartzen du gainera. Hau ez da hautagai edo alkate atera nintzeneko, baizik eta agur egun horretakoa, esanaz bezala, alkate betiko izango dela hasiron. Baina beste batzuk udaletxeko ataria bera baliatu nahi izan dute, baina guazen zerrendan segitzera. Alma eta Elma. Hori da hori jokoa, ez da? Hemen argi utzi nahi dut, mesedez, sare sozialetatik jarraitzen hau zuenok, ni ezagutzen hau zuenok, badakizue txiste txarrak gogoko ditu dela. Horregatik, Bagarabi. Mesedez, ez pentsatu ni honen atzean nagoela. Zaura, oso zenakera traketxa, onartu beharra dago, ongi egina, ongi saiatua ez, gaztelera zerraten den bezala buen intento, baina otra oportunidad. Bueno, hala ere, ikusiko dugu, zer iruditzen Iruñe eta ea zer deritzon audientziak. Alma, Elma, zerekin. Somos mucho, seamos más. Pamplona es alma, Elma. Hori dela alderdi sozialistaren leloa, Alma, Elma. Ikusi dugu ikusentzunezkoek bere biziko garrantzia badutela kanpaina honetan eta azken minutura arte asko horretan ahalegina egingo dutela. Hala ere, ez dira oso antzeko geratzen, agian gustu txarraren zentzuan, baina oso antzekoak direla esan genezake. Akaso koloreak bereiziko ditu, bukaerako grafismoak, baina zakitenak dira hola, ez? Erritmo batuka da esan barro, baina ez da zorion. Bai, akaso ere oso publizitarioa, ez? Azkenean spot publizitarioak dira eta oso esango nuke horretan bai asmatu dutela sare sozialetarako erritmoa markatzen. Azkenean gaur egun oso gutxi inbertitzen da, esango nuke telebistan, badago dirutza pilo bat kanpainara bideratuta, baina nik uste dut esfortzu ekonomiko gehiena ere ikusentzunezkoen arloan bideratuko dutela, edo nik behintzat bideratuko nuke sare sozialetan kanpaina egitera. Orduan nik uste dut asmatu egin dutela kasu honetan. Egia da, badaudela estiloak eta estiloak, ikusten dugu adibidez nola sare sozialetarako eduki da begiratuta EH Bilduk egiten duen gaztekin lotura txiki bat edo saiatzen da ez, egin match asironekin bideotxo edo sketxo horrekin. Eta gero ikusi dugu, geroa bai Koldo Martinezekin, gehiago dela, ez da bai, elkarrizketa ez, ni hemen nago, naiz el Koldo elde geroa, horrela esaten du, ez el Koldo, baina Koldo elde geroa, eta pixkat ez gerturatu, mugak eta distantzia laburtu. Eta Elmarekin ere, hori ez, jolasten du pixkat identitatearekin, ze Iruñan oso identitate handia dago iruindarra izatearekin. Eta gero esaten dute garain indarra. Hori aipatuta, nola ez UPN-eko hautagaiak hor borroka itzela dute, alderdi popularrarekin, honezkero honeko izen ezagunak dira, gaur egun alderdi popularrean dauden arren, UPN-eko ikur ezagunak izan direlako, baina tira, ez diegu alperikako publizitatea egin nahi, baizik eta hautagaiak berak, kasu honetan ere emakumea, zer nola baliatzen duen udaletxeko babes hori eta identitatea markatzen dute, baina erdal identitate bat, ezta?
yo, por supuesto, también voy. ¿Nos acompaña? Aurrak ez, ingeles eskoleloa darama soinean, ordera hutxean, eta agintetik, ezta? Udaletxo plaza horretara. Hori da, baina nire grazia egin dit nola atera den ibiltzen, ez? Pixkat ortopedikoa egiten zait, eta baina grazia egin didana horretaz gain, da leloa, ze bi lelo aukeratu dituzte bat Iruñerako eta beste bat Nafarroarako. Baina hor, grazia egiten dit batera jartzea. Iruñeko udalerako aukeratu duten leloa izan doa, jo boi con ella. Eta gero Nafarrokorako piensa, actúa, decide. Baina, orden horretan ez alago ongi egiten dugu Iruñekoak izateko podcastean aipatu zuten bezala. Hor badago piensa, actúa, decide. A ber, ez da izango piensa, decide, actúa. Osea, ordena. Eta gero ere esaten duzu, venga, pentsatuko dut, banoa berarekin, enoa, venga, banoa berarekin. Orduan, egiten dut, aktua, banoa. Eta gero, erabakitzen dut, agen etzen ideia ona. Eta hori pasako da, UPN bozkatzen baduzu. Akaso irrien lagunak gehiago konsumituta, beste erabateko emaitza bat emango zuen guztionek. Iruñe, ondo badiritzuzu hauteskunde kanpaina honetan, 11 telebistan hautagai guztiekin halako erronda moduko bat egin nahi izan dugu gutxienez, gai garrantzitsu edo ardatz izan diren gai estrategiko edo sektorialei helduz, baina guztionek beti izaten du B aldea eta aizu, aitzakia hoberik ez genuen. Gaurko tartetxo honetara ekartzeko, Nafarroa aldetik hautagaiengatik jaso ditugun kameraz kanpoko erantzunak askotan fidagarrienak direnak, Bai. Niri gustatzen zait betere Txilmafiaren no sé qué me pasa, que sin saberlo, con todo el mundo de mala hostia me meto. Quiero saludar a mi madre. Nire burua zerrendaburu gisa agertu genuenean, Txilmafiak kantatzen duen kanta bat kantatzen du. Eta norbetek esan zian Txilmafiakoak nahiko asarretu zirela. Beraz, kantatuko dut kanta hori, baina lehenengo bertsioan. Kantatzera noazu bertso bat edo bi, arainegun jarrita gizona arruntari, Antonio Lorenzo edo Jose Mari, gauza ederra denik ezukatu neri. Ezaizu iruditzen Iruñe Koldo Martinezek influencer izan nahi duela? Bai, baina nik hor badut zalantza bat. Txilmafiakoek WhatsAppa bidaliko tezioten esateko ez zitzaiela gustatu. Oraintxe, proposamen interesgarria Iruñek jaurti berri duena, beraz, Txilmafikoei helaraziko ote diogu animatuko aldira Koldo Martinezi. Twitterreko mezuak ikusita, WhatsAppekoak ez ditugu imaginatu ere egin nahi. Edo nola ere, aktualitateari heltzen segituko dugu hauteskunde kanpaina honek, honezkero gaindi egin digu, roskaz pasata gaudela oro har, baina ikusteke zer gertatuko den datorren igande honetan. Bitarte horretan, baditugu bi aipamen Iruñerekin hitz egiteko. Batetik, Ezkabaren urte horrena, garrantzitsua, hori gogora ekartzea, gogora ezagun 38ko IES hori bakarrik ez, urte luzez bertan sufrikario ikaragarria izan zela, 100 lagun, bertatik igaro, heriotza, gaixotasunak, azkenean frankismoaren espetxe krudelenetarikoa eta asko eta asko heriotza zigorra gaina zutela gainera. Iruñe, oroimen hau bizirik mantentzeko, esan genezake, Nafarroak eredu bat erakutsi duela eta jarraitzen duela horretan. Bai, eta oso interesgarria dira horren baitan egin diren edo martxan jarri diren proiektuak, ez? Adibidez, badago GR ibilbide bat, ez? Egin dezakezuna bizikletaz, oinez, eta paseo oso polita eta interesgarria da, ze badaude tarteka olako kartelak, ez? Azaltzen dutena pixka bat zein izan zen 2008ko maiatzaren 22 horretan
Iesean joan zirenak egin zuten bidea, hor aipatu behar da, pixkat gogorarazteko, momentu horretan 2500 preso inguru egongo zirela Ezkabako gotorlekuan eta 795 presok ihes egitea lortu zutela. Gaur egun munduko osoko inoizko ihesaldi handienetarikoa dena. Eta egia da ihesaldi horretan gehienak atxilotu egin zituztela eta Frantziako muga bakarrik 3 zeharkatzea lortu zituztela, klaro, atxilotu eta beste hainbeste erail Ezkaba mendian. Orduan gaur egun oso garrantzitsuak dira egin izan diren eskabazioak eta horretan dihardute oraindik ez, badaudelako familia asko euren senitartekoen gorpuak bilatzeko zain. Gai interesgarria izaten da eta askotan praktikak gauza gehiago erakusten dizkigu, ezta? Bakoitzak bere etxeko zuhaitz genealogiko horretan arakatu ezkero, etxeko indusketa lan hori egin ezkero, akaso bat baina gehiagok sorpresare hartuko luke, Ezkabatik Euskal Herri osoko jendeare igaro zelako, nire kasuan esaterako, Iruñan bertan seniak ditut, Ezkaban urte luzez izan zutelako aita eta ara joan behar izan zutelako bizitzera. Pentsa, zenbat eta zenbat historia, oraindik ere berreskuratzeke. Osasuna bera ere, garai hartan gogor kolpatu zuen erregimenak, egunotan gorritxoak ere albiste izan dituguan eta hemen. Nola daude kontuak? Iruñen badugu zerbait aipatzeko, ala datorren asterako utziko dugu? Ez, triste. Nik dakidala, ja urtengo, gorritxoak ez dute lortu lehenengo mailara igotzea. Ikusentzulezkoek egongo dira esaten, baina Iruñe, Osasuna badago dagoeneko lehenengo mailan. A ber, hemen, eztabaida oso handia beste egun batetarako utziko duguna. Baina dago, oso txarra esateko Osasuna edo Atletik eta bakarrik izatea gizonezkoen lehenengo mailako taldea. Baldin badago emakumezkoen taldea ere maila altuan, agian jarri behar baldin bazaio abizena jarri behar diegu bilei. Ze Osasuna kasu honetan dira denak. Orduan, hori esan da, hori esan behar nuen. Pankarta ateratzea falta zitzaizun, Iruñe. Gorritxoek ezin izan dute hortien igoera hori lortu, Eibarrek bai, eta horregatik alde batetik pozik gaude, baina bestetik triste. Nik Osasunako kamiseta erosteko eta jazteko ja mentalizatuta nengoen, baina ezinezkoa izan da. Tira, ikusiko dugu. Ea datozen garaiotan ere zer nolako emaitzak ekartzen dizkigun, emakumeen futbolak, Atletikek ere hitzordu garrantzitsua du gaur, ea zer gertatuko den kopa horrekin, baina tira. Eta gaurkoz behintzat, aste honetako hitzordu berezia hau Iruñerekin bukatze aldera, Otxoa de Olzaren urte hurrena aipatu gabe, ez zara joango, ezta, Iruñe? Ez, hori da, gogoratu ezagun, Iñaki Otxoa de Olza, Anapurnaren tontorrera iristeko metro faltatzen zitzaiola, ongi sentitzen etzela konturatu zen eta hortikan aurrera etorri beharrezkoa. Mendizale aparta eta argi dago ez, zenolako posoa utzi duen Euskal Herrian, Nafarroan eta bereziki Iruin herrian ez. Balio handiko goi mendizaleak eta betirako arrastoa utziko dutenak zalantzari gabe. Bere amak garaian egindako adierazpen batzuk ere berreskuratu ditugu aste honetan eta halaxe zion askatasunez bizitzak ere bere ez duela parekorik eta norberak ere bere bidea egiten duela. Tira, Iruñe, aste honetan hauteskundeak izpide izan ditugu, baina datorrenean zertxo bait ere eskaini beharko diogu, Igande gau berezia izango da, zalantzari gabe, eta ikustegi gainera, ze Iruñean zehazki asko duzue jokoan eta interesgarri dagoela dirudi, beraz, pentsatzen dut, saretan ere buru belarri biliko zarela egunotan, ez da? Bai, eta kaso Twitchen ere, beraz, adibili, ze hortikan ibiliko gara, Twitterren, Instagramen eta Twitchen. Badakizue,
hortxe duzue gonbitea, eta Hamaika Telebistak ere saio berezi eskainiko dizu igande honetan, arratsaldeko 6:00 aurrera, beraz, ez duzu aitzakiarik, badakizue, pantailak euskaraz ikusteko daudela, eta ikusiko dugu datorren astean zer nolako berriak dauzkagun Iruñe. Plazer bat, eskerrik asko beste bain ere. Berdin, agur. Aio.